Jende olderik barik hasi dira berapenak, baina segituan bete dira dendak, aurten merkealdi gogo zegoen jendea. Bai, atope. Zeia, orain dela denbora asko ez dugu zer erosi eta bai, tokatzen da. Deskontu erakargarriak jarri dituzte 150-eko kartel asko, baina baita 160 eta 180-rainokoak ere. Este año está las cosas más rebajadas. Fíjate, estos están las 50, o sea que bien. Bi jertxe eta kamisa bat. Hiru kamisetak. Una camisa, un pantal, no, tres pantalones. Y unos botines. Arrasando. Arrasando. Erosi bai, baina pazientziarekin izan ere ilara luzteak izan dira ordaintzeko orduan. Bi asko dago eta egon gara 20 minutu itxaroten edo. Bai, ordu erdi edo. Gauza politazko daude eta bai, merezi du. Merkealdi honetan batez beste 82 € gastatuko ditu Euskadiko herritar bakoitzak, baina jendeak zeramatzan poltsakadak ikusita, lehenengo egunean gainditu dute askok kopuru hori. Presupuesto berez, baina bueno, presio interesgarria ikusi eta, bueno, eta hartu. 200-300, segun. A mí me han dado 400 € para gastar, pero me he pasado. Me he pasado ya del presupuesto. Eta merkatariak pozik, iaz baino salmenta hobeak eta jende gehiago espero baitituzte. Hoy esperamos que solo hoy superen más de 80.000 clientes los que visiten el Corte Inglés en Bilbao. Kreditu txartelak sutan eta poltsak eskuetan kabitu ezinik, hori da gaurtik martxoaren 7 arte errepikatuko den irudia. Denda txikietan ere igarri da merkealdien hasiera. Basia 130-ekin. Jarri dau kartela 140, gauza batzu badaude 140-ekin, baina 130-ekin. Hasia. Ta berzemuz. Jendia pozi dabiltza, Hor daude. Hasika berzemuz. Jendea atzera eta aurrera aukera honen bila. Pixka bat ia gauza berri bat ikusten dugun, presionean, da eguna pasatzera pixka bat. No necesito más que calzau. Si ve alguna ganga, pues igual pico. Gabonetan baino salmenta hobeak espero dituzte dendariek, krisia asko nabaritzen baita. Gaur ona dijuaguna, eta larun batian espero deguna izatea bestela. Irekiko dugu egun guztia, normalian ez dugu irekitzen, eta bueno, aste honetan zerbitzu berago emateko eta emango dugu egun guztia, eta bueno, printzipioz ondo, goizea ondo, mugimendu asko dago. Asteburuan izango omen da jendetza handiena. Nafarroan indarrean dagoen araudiak urtarrilaren 7 zehazten du merkealdia asteko eguna. Hainbat dendagunetan ordea hilaren 2 hasi zituzten berapenak. Hori dela eta salaketa jarri zuten denda txikiak.